Bideotutorial honetan, Digicomp herritarren gaitasun digitalak zehazten dituen markoaren hirugarren esparruari buruz ariko gara. Bai? Esparru honek, esparru honen izena, eduki digitalen sorrera da, eta bere helburua besteak beste, ba, eduki berriak sortu eta editatzea da, testuak, irudiak, bideoak, odana dala. Lehendik sortutako edukiak ba, berregitea baita ere, eta azkenik ba, adibidez ba, jabetza intelektualaren eskubideak eta erabilera lizentziak aplikatzen jakitea. Bai, hirugarren esparronek lau gaitasun digital ditu hemen eskubiko zotabe honetan ikus dezakezunez. Bai. Lehenengoa eduki digitalak garatzea izena du, bai? Eta honen xedea izangoa, ba, eduki digitalak sortzea eta editatzea hainbat formatutan eta bitarteko digitalen bidez adierazten jakitea. Hausnarketarako adibide batzuk, gaitasun honi buruzko adibide batzuk aipatuko izkizuet, eta adibidez motatako galderak aurki ditzazkigu, ez ba. Baldakit testu fitxategik digitalak sortzen eta editatzen, adibidez, behaz ez simplea. Edo baldakit interneten eduki digital bidez, nik sortutako eduki digital bidez espresatzen, adibidez blog bateko sarrerak egiten ez, edo bideoak YouTube-en, YouTube-erako bideoak sortuz, bai? Baldakit ba, multimedia aurkezpen bat nola sortu testu, irudi, audio eta bideo elementuekin, bai? Eta azkenik ba, espresatzeko orduan audientziaren eta helburuen arabera bitarteko digital egokiak aukeratzeko gai al naiz, bai? Orduan, goazen bigarren gaitasun digitalea, esparruntako bigarren gaitasun digitalea, nun bere izena dan eduki digitalak integratzea eta berregitea, bai? Honen xedea izango litzeke informazioa eta edukiak, ba, sortuta daudenak aldatzea, hobetzea, eta lehendik dagoen ezagutza multzo batean integratzea edo berri batean, bai? Ba, produktu originalak sortzeko. Hemen baita ere, gaitasun digital honentzako hainbat hausnarketa adibide aipatuko ditugu, eta adibidez eduki digital berriak sortzeko gogoa izaten aldut, ba, existitzen o ahalmena baldut, existitzen diren baliabide digitalak nahastuz eta aldatuz, adibidez aurkezpen bat, argazkiekin eta soinu banda batekin. Bestalde, baldakit eduki digital batzuk legez berrerabil eta berregin daitezkela, adibidez lizentzi irekiko edukiak, Creative Commons edo Copyleft gisako edukiak. Beste bat, baldakit bestek sortutako eduki digitalak nola editatu edo aldatu. Eta azkenik, ba, zerbait berria sortzean baldakit eduki mota desberdinak nahastea, bai? Adibidez testu eta irudiak. Bai, aurrea jarraitu ezkeroz, hirugarren gaitasun digital izango dugu, eta honen izena da egile eskubideak eta lizentziak. Bai? Orduan, honen xede izangoa, datu eta informazio eta ezagutza eduki digitalei, ba, baldakiten nola egile eskubideak eta lizentziak aplikatzen zaizkien. Orduan, hausnarketarako adibide batzuk, aipatzearen, hemen ditugu batzuk. Aurkitzen ditudan eduki digitalen egile eskubidei eta lizentziei buruzko arauak betetzen kontu izaten aldut, bai, aintzat hartzean aldet. Baldakit eduki digitalak deskargatzeak edo elkartrukatzeak ba, ondorio etiko eta juridikoa izan ditzakela, adibidez musika edo programa informatikoa jistiakon. Beste bat, eduki digital bat, legez, kanpo, eskuragarri daunen baldakit, legez kanpo daula,
Bai? Eta azkenik, bai, eduki digitalen erabilerari aplikatzen zaizkion lizentzia mota desberdinak ezagutzen alditut, copyrighta, creative commons, copyleftak, bai, adibide desberdinak. Eta azkenik, laugarren gaitasun digitala jungo geha, nun bere izena programazioa dan, eta bere helburu izangoan, ba, sekuentzia bat planifikatzea eta garatzea, ba, sistema informatiko batek arazo jakin bat konpon dezan. Ordun, ba, omen baitare hausnarketarako adibide gisa, ba, ulertzen aldet, ba, zer egin bat urratxetan nola banatu edo banatze interesatzen zaidala, bai? Gero, programa informatiko edo robot batekin automatizatu alizateko, adibidez beste bat. Baldakit programazio lenguaiak, Python, Java, ba, ordenagailuei zereginak egiteko jarraibideak emateko erabiltzen direla. Beste bat, skriptak, makroak, aplikazio simpleak idatzi dizaket ataza baten exekuzio automatizatzeko. Eta azkenengoa, ba, baldakit algoritmo desberdinak egon daitezkela kalkulu lan zehatzak egiteko, adibidez helkapenak edo bilaketak egiteko. Ba, ikuste zuen bezala, esparro honek lau gaitasun digital eta hainbat hausnarketarako adibideak izango ditu.